Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri, bertzegun batez, bertan berri albistegira gaur maiatzak 16 ditu, asteartea da eta asteragoaz eguneko titular nagusiekin. Gaur amaituko da Nafarroako Aldu Guren barne prozesuaren kanpaina eta datorren astelehenean ezagutaraziko da nor izango den hurrengo idazkari nagusia. 3 hautagaien artean dago lehia: Laura Pérez, Eduardo Santos eta Fran Espinosa. LAB, CGT eta ELA sindikatuek Nafarroako Volkswagenen egiten diren kontratazioen ustelkeriarekin bukatzeko eskatu dute. Eneko konpaintzi babesa agertzeko bilkura deitu dute Iruñean ostegunerako. LGTBI kolektiboari arreta eskaintzeko unitatea sortu du Nafarroako gobernuak. Nafarroan 3052 aldiz ezarri dute mozalegea. Iruñeko udalak eta etxe kaleratzen kontrako plataformak bizitoki duinik ez duten horien errealitatea ikusarazi nahi dute, horretarako mahai ingurua antolatu dute. Ibilaldi gidatuak eskainiko dira Nafarroan. Manu Ayerdik ibilbide gidatu turistikoen programa aurkeztu du. Bilboko Mendi Film Festivaleko 9 film onenak Golen Baionan ikusteko aukera izango da maiatzaren 18-tik 18-ra. Kantu eta hitza formatu txikiko kontzertuak bueltan dire Iruñean. Bertzeak bertze, Balerdi, Anje Dualde, Michel Dukan eta Izaro arituko dira oholtza gainean. Politika kontuekin emango diogu hasiera gaurko albistegiari, izan ere gaur amaituko da Nafarroako Aldu Guren barne prozesuaren kanpaina eta astelehenean ezagutaraziko da nor izango den hurrengo idazkari nagusia. 3 hautagaien artean dago lehia: Laura Pérez, Eduardo Santos eta Fran Espinosa. Gaur amaituko da Nafarroako Aldu Guren barne prozesuaren kanpaina eta datorren astelehenean ezagutaraziko da nor izango den hurrengo idazkari nagusia eta nortzuk osatuko duten herritarren kontseilua delakoa. Idazkaritza nagusiari begira, Fran Espinosa uharteko hautetxeak bere hautagaitza aurkeztuagatik, lehia batez ere Laura Pérez eta Eduardo Santosen artekoa da. 2018ko otsailean izendatu zuten idazkari nagusi Pérez eta ardura postu horrek 4 urteko iraupena izan arren, iraian erabaki zuen barne prozesu horren barruan sartzea. Bere postua irabaziz gero, Nafarroako parlamentuko ledun izateari utziko dio eta prest dago zirkuluekin harremana sendotzeko. Alduguko idazkari nagusiak Santosen hautagaitzari egotzi dio ez duela bilatu gutxieneko adostasunetara heltzea. ELA, LAB eta CGT sindikatuek Nafarroako Volkswageneko kontratazioetan dagoen ustelkeriarekin bukatzeko exijitu dute. Duela gutxi sinatu dute Volkswagenen Nafarroaren zuzendaritzak hitzarmena UGT, Comisiones Obreras eta CGC-rekin. Gardentasunik ez da egon eta argi dago orain ere kontratazioetan bezerokeria dagoela. Horixe da LAB, CGT eta ELAko ordezkariek agerraldian azaldu dutena. Volkswagenen dagoen ustelkeri estali nahian ari direla salatu dute prentsaurrekoan. Salatu nahi dugulako Comisiones, UGT eta Confederación de Cuadros zuzendaritzarekin sinaturiko enplegu akordioa ez dela gardena eta ez diskriminatzailea izateko inolako baldintzarik ezartzen. Lehenengo gauza esan behar duguna da, sinaturikoa kontratazio beharretatik datorrela, ez beste eserregatik. Ez da etortzen akordioetatik edo baizik eta beharrak daudelako lan egiteko. Akordio berri honek ez du orain arte bizi izan dugun kontratazio sistema aldatzen. Egindakoari jarraipena besterik ez zaio ematen. Hau lortu nahi duena da sistema betikotzea eta zuritzea. Esan dugun bezala, ez da gardena, honek ustelkeria dakar, jarraitzen du bezerokeri sindikala bultzatzen, gizartearen zati bat baztertuz. Akordioak ez duelako hauek egiteko neurri bakarbera ere jasotzen. Gure lana, lan batzordearen lana izango da, hutsala izango da. Ezin izango dugu akordioan ezer galdetu, ezer zalantzan jarri, ez da prozesua kontrolatu ere. Zuzendaritzak egingo du nahi izango duena. Gainera, arreta ematen diguna da, Volkswagenen sartzeko aukera izateko, langilea ez dela Lantzaren enplegu eskatzaile moduan egon beharrik izango. Honek lortuko duena da
beharrik handiena duenak alde batera utziko duela. Bai? Gero ere esaten du akordioak lanpoltsa bat sortuko dela, eta baino lanpoltsa horretan ez du eskopurua zehazten, ez eta langile hor poltsan dagoen langilea zenbat aldiz sartu den edo saldu historiko, kontratazio historika ez duela esango. Bai, honek ekarriko du urte hauetan Volkswagenen lanean aritu diren behin-behineko langileak akordioak ez dituela aintzat hartuko. Egiaztatu daitekeen irizpide bakarra ez baita kontuan hartuko, aintzinatasuna. Hau nabarmena da batez ere kualifikaziorik behar ez duten kateko lanpostuetan. Eta hau bukatzeko esan behar dugu emakumearen egoera nahi dugu salatu ere bai. Volkswagenen esan behar da 2011an berdintasun plan bat sinatu zutela betiko sinatzaileak eta zuzendaritzak, eta izan zen genero berdintasuna bultzatzeko. Baina 2011 horretik eta ondoren emakumearen kontratazioa oso txikia izan da. Eta txaurreko honen argazkia edo irudia ikusten dugu nola den Volkswageneko langileria. Ehuneko 10 emakumea da, langile emakumea da, eta ehuneko 90 gizona. Eta akordionek hau aldatzeko, edo hau aldatzeko eta emakume gehiago kontratatzeko ez du ere neurririk ezartzen. Hori da guztia, mila esker. Eneko konpaintsi babes adierazteko bilkura deitu dute Iruñan ostegun honetarako. Eneko konpainsek ostegun honetan deklaratuko du Iruñeko auzitegian bere tortura salaketaren harira. Duela 2 aste Espainiako auzitegi konstituzionalak tortura salaketa hobetu ikertzeko agindu zion Iruñeko auzitegiari hark salaketa artxibatu ostean. Etzi, inpunitatearen aurkako bilkura deitu dute goizeko 11:30 epaitegien aurrean. Konstituzionalak bere tortura salaketa hobetu ikertzeko agindu dio Iruñeko auzitegiari. Auzitegiak artxibatu egin zuen salaketa ordea. Ez zituen egin defentsiak eskatuta diligentziak eta egin gabe gelditu zien diligentzia batzuk egiteko agindu dio orain konstituzionalak. Adibidez, konpaintsi berari deklarazioa hartzea. Inkomunikatuta zegoen garaian ikusi zuen auzi medikuari, ofizizko abokatuari eta atxiloketaren arduradun ziren guardia zibilei ere hartu beharko diet deklarazioa. 2010ko iraian atxilotu zuen konpaintz guardia zibilak ekineko kide izatea gotzita beste 5 lagunekin batera. Inkomunikazioan tortura basatia jasan zituztela salatu zuten orduan 6 eta hala jakinarazi zioten Fernando Grande Marlaska Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaileari ere hark espetxera bidali aurretik. LGTBI kolektiboari arreta eskaintzeko unitatea sortu du Nafarroako gobernuak. Lehen aldiz, sexu eta genero aniztasunak sail propioa du gobernuaren organigraman. Estreineko LGTBI komunitateari laguntzeko berari asko saia du Nafarroako gobernuak. Adierazpen proiektu eta asmoez harago unitate administratibo berria sortu du lauko gobernuak LGTBI komunitateari arreta eta babesa eskaintzeko eta eskubide berdintasuna sustatzeko xedez. Zerbitzua martxan dagoeneko, baina atzo egin zuten aurkezpen ofiziala herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilari Ana Oiok eta Nafarroako berdintasunerako institutuko zuzendari Mertxe Leranozek. Administrazioaren organigraman txertaturi dago LGTBI unitatea eta esparru horretan aditua den pertsona bat izendatu dute zerbitzuko buru. Irakaslea eta Esteilas sindikatuko LGTBI taldeko kidea. Unitatearen helburu nagusiak azaldu zituen Leranozek atzoko agerraldian. Nafarroan alor horretan egiten diren politika koordinatuko ditu eta berdintasun politikak indartzeaz gainera, sexu eta genero aniztasuna txertatuko ditu agenda politikoan bazterkeria mota guztia gainditzeko helburuarekin. Horrez gain zerbitzu berriak hainbat eginkizun hartuko ditu bere gain besteak beste, aholkularitza lanak, estrategia eta ekintza berrien garabena, prestakuntza egitasmoak, kolektiboaren errealitate ezagutarazteko ekinbideak, jarraipen eta ebaluazio tresnen diseinua, indarrean diren hitzarmenen jarraipena, LGTBI alorrean diharduten profesional eta entitateen arteko lansarea sustatzea eta jazarpenaren aurkako protokoloak tramitatzea.
Oio kontseilariaren esanetan, transbertsalitatea izanen da unitate berriaren ezaugarri nagusietako bat, genero aniztasunaren ikuspegiak gobernuko hainbat alorretan izanen baitu eragina izan hezkuntzan, osasunan, naiz gizarte gaietan. Bide beretik hitzarmena sinatu du Nafarroako gobernuak Katalingorri erakundearekin sexu orientazioari eta generoari lotutako bazterkeriari aurre egiteko. Ia zabaldu zuten Katalingune arreta zerbitzua eta dagoeneko gainezka egin du. 2016ko urritik abendura 511 kasu hartatu zituzten. Transexualen laguntza eskarak dira batez ere gora egin dutenak. Hilabete horietan 70tik gora kasu erregistratu zituzten Katalingorriko langile eta voluntario ere. Kontseilariaren aburuz ikusgarritasunik eza, estigmaren kutsatzea eta laguntza falta daude LGTBI komunitateak pairatzen duen bazterkeriaren oinarrian hori dela eta ezinbestekotzat jo zuen genero normaltasunen aniztasunarekiko errespetua aldarrikatzea, gogo eta egitea eta sexu naiz genero aniztasuna kontuan hartuko dituzten politikak garatzea. Helburu horrekin erregistratu zuen laukoak LGTBI berdintasunari buruzko foru lege proposamena Nafarroako legebiltzarrean. Oiok azaldu zuenez, tramite fasean dago egitasmoa, baina aurki eztabaidatuko dute osoko bilkuran. Atzo, genero identitateari eta sexu orientazioari lotutako jazarpenaren kontrako eta eskubide berdintasunaren aldeko konpromisoa berretsi zuen legebiltzarrak adierazpen instituzional baten bidez. PPren ez beste talde guztien babesa jaso zuen idazkiak. Nafarroan bertzalde 3052 aldiz ezarri dute mozalegea. Eleak libreko partaideek eta Euskal Herrian euskerazeko kideek legea ez ezartzeko exigitu diote Nafarroako gobernuari. 3052 laguni ezarri diete mozalegea Nafarroan 2015ko ekainetik 2016ko abendura arte. Eskubide zibil eta politikoei zuzenean eragiten dieten 3 artikuluak medio 289 isun izan dira. Poliziari desobedientzia egitea, segurtasun indarrei irain egitea eta eremu publikoan desordena sortzea leporatuta. Horrexegatik mozalegea ez ezartzeko exigitu diote Nafarroako gobernuari eleak libreko partaidek eta ofizialtasun eskatzeko kateatu ziren Euskal Herrian euskerazeko kideek. Horretaz aparte, Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrei legearen aurkako konpromisoa eskatu diete. Iruñako udalak eta etxe kaleratzen kontrako plataformak bizitoki duinik ez duten horien errealitatea ikusarazi nahi dute, horretarako mahai ingurua antolatu dute. Familia batzuek gela bat dute bizitoki, logela bakar bat, sukaldea eta egongela ere badena. Iruñeko udalak eta etxe kaleratzen kontrako plataformak bizitoki duinik ez duten horien errealitatea ikusarazi nahi dute, eta horregatik logela bakarrean bizi direnen inguruan erakusketa bat eta hitzaldi bat prestatu dituzte. Logela bat ez da etxe bat erakusketa atondu du Iban Benitez argazkilariak 16 irudirekin plataformaren kanpaina zabalago baten kaietara egindako lana da. Gaur jarri eta ekainaren 3 arte izanen da ikusgai, hasiera batean Kondestablen eta gero Sanduzelaiko Zibiboxean. Bertan argi eta garbi ikusten da errealitatea, gela bakarran bizi direnak, familia beren gain hartuta emakumeak dira denak. Feminizatutako arazoa da zaintza lanak bizkarri izan da etxerik ez izatearena. Laura Berro berdintasun zinegotziak azaldu du heteropatriarkatuaren beste aurpeietako badela muturreko errealitate hori. Etxe kaleratzen kontrako plataformako kide Maria Ekitzak azaldu du egoeraren gordintasuna. Plataformak egoera horretan dauden 70 emakume zenbatu ditu. Gela bakarrean bizi direnek etxe bizitza eskubidea bermatuta ez dutela azpimarratu dute. Bizitegi bazterketa familiaren arduratzat hartua izan da, ardura publikoa dela ahantzita eta hori salatu nahi izan dute. Hain zuzen ere, hildo berean atonduko dute asteazkeneko mahai ingurua. Luisa Jusue gizarte langileak, Ruth Iturbide ikertzaileak eta Filomena Ebere gela bakarran bizi den emakumeak hartuko dute parte. Kondestablen izanen da asteazkenean arratsaldeko 7:00. Eta Nafarroan ibilaldi datuak eskainiko dira urria arte. Manu Ayerdi garapen ekonomikorako lehendakariordeak ibilaldi gidatu turistikoen programa aurkeztu du. Manu Ayerdik garapen ekonomikorako lehendakariordeak ibilbide gidatu turistikoen programa bat aurkeztu du Urbasaundia Natura Parkean. Horiei esker, Nafarroako natura aniztasuna, paisaiak eta kultura ondarea ezagutuko ditu maiatzaren 20 urriaren 28 bitartean.
Ekimen honek 15 bidezidorretatik egindako ehun ibilbide inguru, 3 ibilbide luze eta Santiago bidea barne hartzen ditu. Lehen kasurako jarduerak 5 euroko kostua du eta gainerakoek 12 euro balio dituzte Iruñetik joaten da autobusaren bidaia barne. Nafarroako gobernuak espero du 2000 pertsona inguruk erabiltze bilbide hauek hurbil bizi diren turistak eta barrualdeko turismoak batik bat. Bidezidor horietatik edonor joan daiteke eta helburua mendi ibiliak egiten hastea da, jarduera osasungarri gisa. Ibilaldia maiatza, ekaina, iraila eta urriko asteburu guztietan eta uztaila eta abuztuko aste arte ostegun eta larunbatetan egingo dira. Santiago bideko etapak 7 larunbatetan egingo dira maiatzetik urrira bitarte. Bestalde ibilbide luziak, hau da GR-ak, ekaina, iraila eta urriko larunbatetan egingo dira. Programa hau zabaltzeko kartelak eta zalpen liburuxkak argitaratu dira eta turismo bulegoetan eta azoketan banatuko dira. Baita irubebikoitza.turismo.navarra.es webaren publizitate euskarri eta gizartesaren bidez ere. Eta Bilboko Mendi Film Festival ezagunan egoteko aukera izan ez bazen duten orain duzu aukera. Bilboko 9 film onena proiektatuko dituzte Golem Baionan, hilaren 18-tik 18-ra. Saio bikoitzak izanen dira egunero eta 9 filma eskainiko dira guztira. Tartean, Freedom Under Law izenburupean, Bilboko Mendi Film Festival 2016ko sari nagusia jaso zuen filma. Honez gain, epaimaiaren saria jaso zuen The Great Alone filma ere eskainiko da. Bertzalde, Link Sarwest, Boys in the Bags eta Dodos Delight filmak eskainiko dituzte alpinismokoak, eskaladakoak eta kirola eta abenturako filmak. Hauekin batera beste 4 filma eskainiko dituzte. Sarrerak eskuragarri jarri dituzte jada Golemen sare digitalean eta baita lehiatilan ere 6 euro balio du eguneko saioak eta 4 eguneko abonuak 20 euro. Mendi Film Festival eta Golem sokada berean daude ekitaldi hau antolatzen eta Diario de Noticias eta Zine Euskadiren laguntza jaso dute. Eta albisteekin bukatzeko kantu eta hitza formatu txikiko kontzertuak bueltan dira Iruñean. Bertzak bertze, Balerdi, Anje Dualde eta Izaro arituko dira oholtza gainean, maiatzaren 18-tik ekainaren 29-ra. Balerdik irekiko du ostegunean kantu eta hitzaren edizio berria. Formatu txikiko kontzertuen edizio berri honek ere Anje Dualde, Michel Dukan, Luperkariak, Maite Mene, Antzina eta Izaro izango ditu gonbidatu. Emanaldi hauek ostegunero izango dute hitzordua arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan. Gaur maiatzak 16 asteartea goazen eguneko albisteen errepasoa egitera titularrekin. Gaur amaituko da Nafarroako alduguren barne prozesuaren kanpaina eta datorren astelenean ezagutaraziko da nor izango den hurrengo idazkari nagusia. 3 hautagaien artean dago lehia, Laura Pérez, Eduardo Santos eta Fran Espinosa. Lab, CGT eta ELA sindikatuek Nafarroako Volkswagenen egiten diren kontratazioen ustelkeriarekin bukatzeko eskatu dute. Eneko konpainsi babesa agertzeko bilkura deitu dute Iruñean ostegunerako. LGTBI kolektiboari arreta eskaintzeko unitatea sortu du Nafarroako gobernuak. Nafarroan 3052 aldiz ezarri dute mozalegea. Iruñeko udalak eta etxe kaleratzen kontrako plataformak bizitoki duinik ez duten horien errealitatea ikusarazi nahi dute, horretarako mahai ingurua antolatu dute. Ibilaldi gidatuak eskainiko dira Nafarroan, Manu Ayerdik ibilbide gidatu turistikoen programa aurkeztu du.
Bilboko Mendi Film Festivaleko 9 film onenak Golen Baionan ikusteko aukera izango da maiatzaren 18-tik 18-ra. Kantu eta hitza formatu txikiko kontzertuak bueltan dire Iruñean, bertzeak bertze Balerdi, Anje Dualde, Michel Dukan eta Izaroa arituko dira oholtza gainean. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, mila esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meak auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.